Kaixo, super kaixo! Betizut klubetik ailegatu behar zaigu bideo super txatxi bat! Txoritxo batek izan digu, papar gorria bez batzatik, horretxo bertan eskapatu berria den txoritxo batek, hankak aurten 10. urte hurrena betetzen duela, bai, ikusleot, 10. urte hurrena! Horregatik, Aramaiora joan gara, eta bere sortzaileekin aurkitu gara, eta elkarrizketan nimina bat egin diegu! Beraz, egin diegun galdera zera izan da. Zer da zuretzat alga? Hau da, Aramaio tropikaleko gazte asanblada. 1, 2, 3, action! Zer da gazte asanblada? Galdera ona. Hostia. Ni ez da sartu nintzen besta. Ni mendixe guztara, ni bakarri mendixe. Ni torritzen ona promozionetan gazterixiei, mendixe, montetan Aramaixo ezagutu segune, eta alaku, eta jazta. Horixo mendelkarti da honena. Horixo mendelkarti da, hostia. Ni lukina den bizitza bat, bertzotan, anaie modu bat, anaie baino bila benitzen, ari karra, anaie periko bat. Baina, keba, ezagutu nagoen, gaztazan badan sartu, mendixekin jota fuego hasi, eta keba. Ari batzotan, nik hemen, baulau da nire bizitzie, dio. Beraz, nire bertzuek, nire kantinplorak, nire, dana, motxilak, horixolekuek, hemen ikusten duzuen miseriek, la hostia. Eta, negozio apuntau horixolien, deitxu 686, lau, 2 bat 2 numeroa, edo bestela, bihurripe, email bat biali, email horreik, horren horien bialketan dienak, horreik modern horreik, eta nire korreu da soloixolo@hotmail.com. Así que... Gorroton kontzertuek norbaitxek organizau dago. Horregaitxin hau ni hemen. Gaztazan bera izan, bertzo batekin kontako itzut. Definitzeko eskatu eta zaila dugu erantzuna. Naiz eta askota txegidan hau zelako erantzunkizuna. Asanblada bat izan behar da herrian arduraduna. Aramaioko gazta asanbladan da kutsateran etorkizuna. Aramaioko gazta asanbladan da kutsate etorkizuna. Hori zen da. Eskasa. Zeran atga, niretako. Ez dakit, ni gehiz izan da aktzeten bakarra. Ez dakit Sokrates, hor nire idolok zaten zaren morion, ez dakit, a ber, itxi hausnarpen apuro bat, ez dakit. Izen bideen, referente olako gauzak, ez? Gure filosofiatik, herri lanketa batera, eta hori, baina, nire hausnarketa bat da, eta ez dakit, ez dakit, handiko hausnarketako gauza asko dauz. Bai, hori, Gorroton kontzertuak horbaitxeko organizau bitxo. Gaztasan behar hartu nintzen, jubilau ganoek eta montetako ferixi eta taldo postura eta apurat ibiltzeko. Gero, euskeri pame gurenan joti atakakin barrantzutak, ekin joten nagoen da. Gero itxigan, gero gazterre etxie kalien da, noiziekin uniekin txeko eta
¡Chochomin! ¡Hola, Chochomin! ¡Zer modus! Tío, ¿quién toco te darra, tío? Putos parcazos, puta naya, puto hotel. Zerratxo guergieo. Ba, sin mal, bueltilla, bueltatxue. Ba, jungitzen elizan doa. Da gero jungitzen getarixa. Liau gitzen al. Da, azkenin goza. Armostan joan gara baltzik eta. Baina, bueno. Ba, da gori ujako idea bat. Super. Nahi, aita, bola Moskor, beti. Okorri ujako aldatzie palmerak. Gaztesan badako logu, aldatzie palmerak. Poni borrokagatik. Poni borroka du jota guapo, chaval. Da, gure logo barrixe hor, tío. Bueno, sin más. Bajatu guztua bere. Igual joki que vuelta la muten, está guay arte. Está que se les anda un día la jaixe, está bien un día ese. Sabaletan, está bien un día. Oye, ya, oye, es que hostias. Está ahí, cupela que lo jotes a ver usted. Luego triquitis y pandero, venga, vueltilla. Venga, un mutu, venga, va. Gure umiek gorroton kontzertu barik ez diazikoa. Norbaitxeko organiza bikotxo. Joder. A ver, zelan gazta asamblea nietako? Gazta asamblea dira, gintonikan normalizazioen pausu bat geixo. Ez da beste, gaur egun gazteize kaspa, bestie, modak, eta gintonika ze? Ze pasa da gintonikaz? Kalimotxue, zikin geixo. Eta beste gauza bat da, gaur egun gazteize motza da, ez dakik kainera kondo jarte. Ez da hain zaila. Apretau, sartu eta buelta, eta ez? Apretau punpan, da ero kriston liada, eta horreitxik egonaz nien beste urte asambladan. Ez dago ikasten, da oin bebai ze gabetan, ez dut ondo loitzen. Zelan hostie pinibida bekainera kondo ni bari. Gazta asambladia, la hostia, tío, la hostia. Arroziko gazta asambladia, dios. Egurre, tío, gazta asambladia, egurre, gubidago. Arroziko gazta isiatzau, bida, altzau. Dio, a ver si itxen dagoen, ja, laster atxeti en kontra. Igual, egurre bat imiko. Rirrau, ditzo, ba. Rirrau, egurre, mungo, tzau. Vale, hori zen bida de mi, vale. Eta gero, presuen beste tema da hori. Presuen noiz etorri bide etxea, dios, presuek etxea! La hostia, joder. Bueno, hori da ganitako, nire bizizia. Gora harta! Ona. Jon beste, mira kontu, Ese Jon beste, que ni sabe. Ahora, espabila, ahora, tío. Pero oye, ni serio también, Bajatu guztua bere jat.